en esta banda. Ahora la democracia, herria noria solo, transnacionalen emaitan, haien helburu bakarra, etekina eta etekina, haien helburu bakarra, etekina eta etekina. Krisiarekin hankaz gora, orain hankari gabe nahi, eta tubatuak erasoan, eta Kanada ere bai, eta guk onartu behar, gure eskubideen gain, ez duguna nahi, pasa nahi dutela bai, ez dugu onartu nahi.